Soy un campesino alegre de machete y alpargatas. Al hombro mi ruana blanca, rabuega, yo y hippie japa. Jamás se sintió tristeza porque nací en una tierra donde se siente alegría hasta debajo de las piedras. Mis haberes son un tiple y un corazón para templarlo, y con ellos por el mundo voy siempre alegre cantando. Mientras yo tengo este tiple y un corazón para templarlo, las penas que a mí me lleguen pierden su tiempo llegando. Las penas que a mí me lleguen pierden su tiempo llegando. Eta hementxe gaude, Bogotako katedralean, ate nagusia berez, 16. mendekoa da, baina gaur egun ikusten dugun edifizioa, eraikuntza, 19. mendean eraikitakoa da. Aurrekoa erdi eroria baizegoen, hemen zonalde honetan lurrikarak eta ugariak izaten dira, eta horregatik askotan berriz egin behar izaten dira. Elizak eta hause dugu katedrala barrutik. Hementxe, hause da kapila bautismala, hemen bataioaren kapila, aspaldi xamarrekoa da. Bai, hementxe beste kapiletxo bat, kapila asko daude katedralean, oso politek, batzuk dira lehengo katedral zarrekoak, beste batzuk oain eraikiak, azkeneko mendean edo eraikitakoak. Eta hemen ikusi ditzazkegu, imagina oain haidie restauratzen. Eta hor, Ama Birjina Sortzez Garbia, berez Elizonen titularra. Bi titular ditu, Ama Birjina Sortzez Garbia eta San Pedro. Bioiei dedikatua dago. Kuadro ederrak eta hause dugu Nuestra Señora del Topo, edo Satroren Ama Birjinaren kapilatxoa. Sakristin ere sartu geha, hemengo kuadroak, hemen izan du die apezpigu pilo eharra, aspaldiko Elizbarrutia baita Bogota, eta bakoitzaren kuadro bat ikus dezakegu sakristin. Hementxe ditugu zenbait, eta alde guztetatik. Sakristia dena apezpikuz betea dago, hoxe apezpikuaren tronua, eta hementxe ikus dezakegu. Azkenekoak, hoi direia azkenekoak, hementxe ditu, hause da, baita ere polite da goian ikusten den, goian ikusten dena, kupulako zehoi. Eta hoxek, oso kuadro politia dude hemengo katedraleko sakristin. Hause, beste Ama Birjinaren kuadro dar bat, hemen ikusi dezakegu, Ama Birjina Dolorosa, eta halako kapila ederrak barrutik ikusita, kupula, oso politia da baita ere. Eta hause dugu hemen obispo baten hilobia, eta hauesek ditugu, hola esan genezake, holako kapilak ditugu. Hau die Bogotako katedralean ikusi dezakeguna. Jesusen bihotzaren kapila ere badago, eta hause, eta kanpoan, hoxe, oinateako geha, eta hau da Plaza Bolivar. Bolivar, libertatzaileari, Kolombia eta Venezuela eta Peru eta horiek askatu zituenari dedikatutako plaza. Berez Euskal Jatorrikoa zen, eta hause da dena. Hemen Bogotako katedrala atzean dedala, bi dorre ederroiek ikusten diela, nik saludatzen zaituztet.